Faderakundea familiak nerabeak drogak biltzar antolatu du Deustuko Unibertsitatean. Gaurtik eta ostiral arte solasaldiek, ponentziak eta tailerrek gai hau jorratuko dute prebentzioan arreta berezia jarriz. Gizartean dauden droga arazoak poliziaren gaiak baino gehiago dira. Prebentzio politikak sustatu behar ditugu, gaztediarekin lan egin. Asteburu eta drogen arteko lotura apurtu behar dugu behingoz, erlazio pertsonalak erraztuz eta hezkuntza arloan lan egiten. Lehendakariak aizialdiko denbora alkola edota drogen kontsumarekin lotura dutelaren baiestapena ukatu behar dela eta gaurko ekintzek bihar ondorioak izango dituztela ere azpimarratu du.